Iepa lagunok ongetorri lastotzapelen kanalera ongetorri Nova Roma demo honetara orain dela gutxi aktualizazio bat egonda eta ikusiko dugu aktualizazio horrek zer berri dakarren ala ez partida berria hasi behar garen zonalde berriak investigatzen eta bar aurreko froga izan zen apur bat arraroa tutorial moduan nahiko gutxi egiten zuelako eta hemen hemen gusten diguna Peter Topia avanzada postu bat hor esaterako agian hau ez da zonalderik onena, baina bai zeukan toki bakarra zen. Vale. Bideak. Zagatik izan bide bat egin gero lan egiteko zonaldea hor Vamos, Stanley.
Vale, de nada de pozik. Urarena da hemen izatez arazoa. Vale. Gauza da hori non daukagun. Behar dugu egurra. Vale. Hor esaterako. Baina ere falta da. Vale. Lortu dugu templu bat. Bale, esaterako ura eskatzen dugu eta guk ura ematen diegu. Ditugu vale, jarraitu ezagun. Jokoa polita da. Gauzak diren moduan.
hemen zoaz lortzen gauzatuz berdinean. Itxaron. Vale, emango diogu. Bat eta beste bat hor ustaren ondoan. Bueno, onuragarri ere demoak pizkanaka joaten ekartzea gauzatu ezberdinak. Esa parte suposatzen dut gero etorriko dela jende gehiago. Hori da.
Badirudi erromatarren gauzatzoa ongi etorriak izango direla. Agian a ver, gure aukerak. Jarraitu ezagun. Gràcies, regala. Hogeita osarri. Vengo a jarrar esa que comer. Interesgarri izan daiteke.
Jarraitu ezagun. Ezintzuk diren gure aukerak. Jende gehiago etorriko da. Hor, arraina garrapatu alizateko. A ver. Zer egin nahi dugu orain. Ura. Bat azkarreko joan daitezen. Zeus later posik egongo da.
Hemen argazkitxo bat. Hemen zagatatzen. Ah. Dezakegu beste bide bat. Beno lagunok. Hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago agur.